Iruñeko udaleko zentsura mozioaz. Orduz geroztik Joseba Sironda, hiriburuzagiko alkatea eta udal gobernuan, geroa bai zein kontigo zurekin taldeen babesa du. Urte bukaerarekin gainera 2025 urteko aurrekontuak onartu ziren PSNren aldeko boto eskuratuz. Urtearen balantzea egiteko gurekin da Joseba Asiron, Iruñeko alkatea. Egunon. Egunon, zer moduz? Ongi, zure ondo? Primeran bikain. Esan daiteke urtea bintzat oparoa izan dela, oposizioko lehen indarra izatetik, gobernuan beste bi alderdirekin batera gotera, igaro zarete eta aurrekontuetan ere, aipatzen genuen moduan, PSNren babesa eskuratuta, ez dakit nolako balantzea egingo zenuke? Bueno, nik uste dut balantzea oso positiboa izan behar dela. Uste dut dela, ez dakit, zerbait objektiboa, ez? Orain dela urte bete, guztiok gogoratzen dugu, Iruña paralizi gorrian zegoela, aurre konturi gabe eta hiriaren proiektu haundiak guztiz geldituak. Urte bete pasadenean, bitatik bi aurrekontu ditugu, eta Iruñaren historian inoiz izandako aurrekontu haundienak gainera, ez, eratu ditugu. Horretaz aparte, orain dela 11 hilabete jada atera genuen, aurkeztu genuen etxebizitza plana, eta horretaz aparte ere esan dezakegu, hiriaren proiektu haundiak martxan daudela. Martxan dago Sarasate, martxan dago baita ere Euskal Pilotaren interpretazio gunea, eta auzoetan nik esango nuke baita ere, aurrera pausu importanteak eman dira. Aurten inbertituko ditugu auzoetan 30 milioi, horrek bermatuko du hori ez, udalaren jarduera Iruñeko txoko guztietara iritsiko dela, eta, herripa gainean dagoen afera, edo sanduzelain Iruñeko auzo, momentu honetan arazoekin, baita ere irtenbideak martxan daude, beraz, nire balantzea noski da oso positiboa. Horre paralizitza erabili izan duzu, paralisi gorria aipatu berri duzu. Horre herritarrek zuregana joaten dira elementu hori ere aipatuz? Bai, kaletik askotan galdetzen didate, eta, orain sare sozialak ere hortarako asko erabiltzen dira, eta, etengabe aipatu ditudan arazoak, etxebizitzarena adibidez, badakigu herritarrentzat eta batez ere gazteentzat badela arazo larrienetako bat. Iruñan momentu honetan adibidez etxebizitzarena aipatzeagatik, momentu honetan jakin badakigu familiek errentaren 45% gastatzen dutela etxebizitza ordaintzeko. Badakigu baita ere gazteen etxetik alde egiteko emanzipatzeko adina 29,7 urtetan dagoela. Gure gazteek ia 30 urte bete arte etxean egon behar izaten dute gurasoen etxean. Badakigu baita ere eskaintzen dugun etxe bakoitzaren gatik 51 eskaera iristen direla. Nik uste dute horrek interpelatzen gaituela, eta horregatik pasaden urteko otsailean martxan aurkeztu genuen jada etxe bizitza planan. Esan dezakegu 720 bat etxe bizitzen tramitazioa hasi dugun. Hor, deigarri izan daiteke, Iruñean, zuaitzak izan duen protagonismoa, eztabaida politikoan, aipatu genitzake, Zangotza kaleko aparkalekuko proiektuko 56 zuaitzak, Belosoko aldapako 400 zuaitzak, edota Sarasate pasealekuko 78 zuaitzak, gutxitan, zenbatzen dira inbeste, kaleetako zuaitzak, zentzu politikoan, zuaitzak ere izan daitezke, horre, Nafarroan eta Iruñean eskuinaren ere argumentu politiko gertatu moduan? Ez dut uste, ze azkenean Gurutze plazan aurkeztutakoa eskuinak aurkeztu zuen, eta Belosoko aldaparen kasuan eskuinak diseinatu, onartu, sinatu eta adjudikatu zuen proiektua izan zen. Guri tokatu zitzaiguna izan zen besterik gabe ejekutatu. Eta egin genuen ahalik eta modu arinenean, orain datorren hilabetean landatuko
dira zuaitzak, eta gainera, bueno, ahal egindu gara desente, izateko ja zuaitz gorpuztuak. Beraz, ni ziur naiz, hemendik gutxira, Belozoko aldapak hartuko duela, behar bezalako itxura. Claro, zuaitzak badakigu ze gertatzen den, badakigu orain aldaketa klimatikoaren arira zenbat sufritzen ari den, Iruñan orain minus ezakizen bat gradutan gaudeia egunero, baina gero iristen da uda, eta baita ere, hiri beroa da udetan, eta beraz, hori ez, bez klimatikoaren garrantzia dudari gabe oso handia da. Baina, hori esan da, baita ere esan behar dugu, orain Iruñan badaudela gutxi gora bera 60.000 zuaitz, Iruña hiri berdea da, nik uste dut hori perzibitzen duela Iruñera etortzen den edonork, eta gainera aurten landatu dira, bakarrik aurtengo kanpainan landatu dira 1.200 zuaitz. Beraz, hori bermatua dago horrela izaten jarraituko du. Horre, Sarasate pasealekuaren berriztatzeare adostu dago, ze proiektuaren bitartez egingo den. Nola deskribatuko zenituzke bertan egingo diren lanak eta herritarrek ze aldaketa topatuko dute Zumardian? Bueno, Sarasate pasealekua garai batetan sortu zen, hori ez, hiriaren toki zentrala eta referente bat izateko. Gero, gaizki planteatutako, hori ez, ekimen batzuengatik eta papera hori galdu zuen, eta orain berreskuratu nahi dugu, bere kokapenarengatik, bere historiagatik oso toki importante eta simbolikoa delako. Orduan, orain egingo den proiektu honetan, aurrera aterako den proiektu honetan, bermatzen da adibidez zuaitzak, bere hortan segituko dutela zuaitzek, eta baita ere dena egongo dela kota bereko pavimentoarekin, hau da, plataforma bakarreko pasealekua izango dela, hor irisgarritasuna eta noski bermatzeko baita ere. Horretaz aparte, orain dauden elementu simbolikoek jarraituko dute, foruen monumentoa, diputazioaren eraikina edota parlamentua, eta horri gehituko zaio baita ere Sarasateren eskultura bat, bibolin jolearen eskultura bat brontzezkoa tamaina naturalean, jendearekin, ez dakitez, interakzioak sortzeko, baita Jorge Oteiza eskultorea hundiaren eskultura bat. Beraz, ikuste dut, ez dela bakarrik, takitez, aurpegia garbiketa bat baizik eta izango da benetan aldaketa sakon bat, eta Sarasate berriro izango da garai batetan planteatu zena, hau da, Alde Zaharra eta Zabalgunearen arteko zubia, ez, kontaktu puntua. Hor, hain zuzen, aipatu moduan, Oteizaren gatibu politiko ez ezagunaren eskultura, jarriko da, hau da, proiektuari udalak egindako proposamenetako bat, zergaitikan eskultura hau eta zergaitik erabaki da leku aldatzea? Bueno, egintzen ideien lehiaketan aukera eman zen. Osea, ireki utzi zitzaien taldei ze eskulturak, baina aipatu egiten zen Oteizaren eskultura. Haiek eskatu zuten gainerazkatasun hori izateko, baina aipatu egin zitzaien posibilitate hori. Zegoela eskultura hori, orain arte Felix Huarte enparantzan zegoen, eta egia esan da, eskultura garrantzitsua izan da, hor urteekin bere hasierako zentzuan galdu zuen. Orain, ulertu behar dugu, Sarasate pasealekuan badagoela berez estenografia polit bat, badagoela aginte judiziala, ez, eta ejekutiboa, orain, ejekutiboa, gobernua, eta baita ere legislatiboa beste puntan, tartean daude foruak, ez foruen monumentoaren bitartez, eta honek gehituko duena izango da, hori ez, fizikoki egingo du papera ate bat balitz bezala, horrela dago definitua proiektuan, Sarasate pasealekuan sartzeko ate bat bezala, eta gainera simbolikoki ere, hor bi aginte nagusien artean izatea gatibu politikoari dedikatutako elementu hori, nik uste dut, oso estenografia, polita oso simbolikoa, eta gainera lehen esaten nuen moduan baita ere, fizikoki Sarasate pasealekuaren eraldaketa oso sakona eta oso importante izango da. Hor, aldaketa urbanistikoi dagokienez ere, erorien monumentuaren moldaketa aurrikusia dauen beste elementuetako jakin nahi dugu, proposamena aurkeztu ostean, jardun honek nolako jarraipena izan duen eta une honetan zertan zabiltzaten?
Bueno, egon ahaltzen nik esango nuke modu bakarrean. Zan nahi dut, behin baino gehiagotan esan dut, erorien monumentuari irtenbide memorialistikoa eta baita ere irtenbide urbanistikoa emateko, bi arazoak daude mai gainean, 3 pausu daudela. Eta momentuz gaude lehenengoan, gaude proiektuaren edo prozesuaren hasieran. Lehenengoa, behar genuen lehenengoa izen partiduen arteko akordio bat. Zergatik? Partiduen arteko akordio baten bitartez bakarrik lor daitekelako adibidez finanziazioa. Alkate honek behar du finanziazioa hor edozein gauza egin ahal izateko. Eta hortarako gehiengoaren zati ezinbestekoa bai hemen baita parlamentuan ere da PSN. Beraz, hori zen arrazoi bat eta eszenatoki bat eta hortan gaude momentu honetan. Zein da bigarren pausua, ja behin finanziazio hori bermatua dagoenean, beste elementu importante bat da eraikinari kendu behar zaiola duen babesa. Momentu honetan babestua dagoelako, alkate honek esan duenaren kontra, ezin dut deus egin babes horrek irauten duen bitartean. Eta hori aldatzeko behar da, berriro ere gehiengo politiko bat parlamentuan. Beraz, orain parlamentura joan beharko du afera. Eta 3. eszenatokia orduan bai, izango da 3. momentu bat nun udalak eratu beharko du behar bezalako ideien lehiaketa bat. Eta horretan bai, horretan udalak jarri beharko ditu elementu guztiak mai gainean eta baliabide guztiak mai gainean bermatzeko behar bezalako ideien lehiaketa bat izango da. Guri politikoei dagokiguna da medioak jartzea eta bidea irekitzea eta gero ja imaginazioa eta hori elementu sortzaileak hori taldeek jarri beharko dituzte noski. Hain justu horrere, zer esan handia izango dute talde memorialistek, horrere, kexak ere entzun genituen. Udalak zer egingo du, beraiekin kontsentsua lortu alizateko? Bueno, pues saiatuko gara, lanean, claro, nik honetan, baita ere, hiriaren egoeraren inguruko eztabaidan, hemen pasaden astean, komentatu nuen, autokritika gainera eginez, niretzat benetan penagarria izan da, ez izatea kontsentsu handiago bat, ez? Eta momentuz behintzat ez da posiblea izan. Ni ziur naiz denborarekin eta prozesua aurrera doan enean, baina jende gehiago joango dela inkorporatzen. Azken finean guztiok nahi duguna, da orain arte iraingarria izan den eraikin hori, nolabait iraingarritasun hori galtzea. Eta horretarako dudari gabe irtenbide bat zen eraizketa, dudari gabe, baina hori posiblea ez denez, ez dagoelako ez finanziaziorik, ez akordio politikorik, eta gara babestua dagoenez, orduan genituen aukerak ziren edo hori, partiduen arteko akordio bat, edo bestela deus ez egitea. Eta deus ez egitea zen nahi ez genuen aukera bakarra. Horregatik, nik uste dut bide honean gaudela, eta ni saiatuko naiz ahalegintzen, ahalik eta iritzi gehiago hori ez gehitzen. Horre Bildu barnean mantentze edo eraisketaren inguruko lanketa edo pedagogia egin behar izan duzu? Ez bereziki, nik uste noski honen inguruan, nik esango nuke sare sozialetan eta baita hori ez, bileretan eta batzarretan da atera den gai bat, nik esango nuke gai honi buruz Iruñean mundu guztiak baduela bere iritzia, bakoitzak ez badu bere proiektua kakotzen artean buruan, eta nahiko erraza izan zen. Nik uste dut informazioa, adibidez orain helarazi dudan informazioa, behin ezagututa argi dago, ezin dela edozein gauza egin. Guztiok nahiko genuke eskuak libre izatea nahi duguna egiteko, baina konstienteak izan behar dugu momentu honetan, bi aukera besterik etzeudela, edo deus ez egitea, edo akordio batetara jo. Eta akordio hori egin behartzen bai alabai, hori ez, gehiengoa
gehiengoa bermatzen duten indarrekin. Horrek eramaten gaitu hartu dugun irtenbide honetara. Eta, hori, insistitu nahi dut, orain nahi duguna, eta guri dagokiguna, momentu bat iritsiko da, nun erabakiak hartu beharko ditugun, behar bezalako ideien lehiaketa bat eratzea. Aipatuko dugu ere euskara, eta zehazki aurre eskolak berriki, Diario de Noticias egunkarian esan zenuen bidesaria dela, aurre eskoletako gurasoek egindako kritikak, zentzu honetan, zer espero dezakegu, zabaldu egingo du udalak aurre eskoletako euskarazko eskaintza? Bueno, horretarako ere izan behar du edo ikusi behar du zein den testu ingurua. Zan nahi dut, askotan esaten dugu, eta ongi esana dago, segurazki, Iruñean alkatetza bertzalen eskuetan dagoela, eta beraz, euskaren aldeko politikak bermatuko dituela, eta beste hori egia da. Gero, errealitatea, benetako errealitate gordina zein da? Alkate honek bere taldeko 8 zinegotzi dituela, da udalaren bigarren taldea, UPNek 9 ditu, guk 8, baina gehiengoa lortzeko 14 behar direla, 14 zinegotzi. Orduan, ni hemen orain seritan nagoen tokian lan egiten hasteko atera behar dute bulegotik eta beste partioetako ateetan jo, eta akordioetara iristen saiatu. Orduan, claro, adibidez PSN-erekin, PSN da gehiengoa ematen diguna, badakigu politika sozialetan eta akordioetara iristea nahiko erraza dela, esan dezakegu, baina badakigu hizkuntza politikan gauzak ez direla horren errazak. Niretzat, importanteena da honetan ere pedagogia egitea, mahai gainean elementuak jartzea, PSN-ek asumitua du baita ere eskaintza eta eskaria gutxienez parekatu behar direla. Ez da hori legeak esaten duena, Baskuen zeren garai bateko edo euskararen legeak esaten duena da euskara bultzatu behar dela, eta hori ez da eskari eta eskaintzaren arteko orekan lortzen den zerbait. Baina, pausuz pausu eta segurazki pedagogia eta pazientziarekin aritu beharko dugu. Badakigu pazientzia asko izan dugula, hamarkada luzeak daramatzagula gai honekin, baina, nik uste dut aurrera pausuak emango direla legealdi honetan bertan, eta espero dut, arestian gainera, hemendik gutxira baita aurre eskolen aferan hori nabarituko dela. Horre, Iruñak Nafarroan pixu handia dauka, ekonomia arloan, uka ezina dau, eta Nafarroari buruz ere hitz egiten dugunean zentzu orokorrean ere, eremu ezberdinetako despopulazioaz hitz egin izan dugu, alkate ezberdinekin. Afera honetako balantzean, zein da Iruñako udalaren rola? Bueno, Iruñak nolabait baita ere pairatzen du, sufritzen du horren ondorioa. Nik uste dut ez dela ona, ez Nafarroaren noski, ez da Iruñarentzat ere dagoen despopulazio faktore hori. Orain, nik esango nuke orain dela ja, ez dakit, 30 bat urte honen inguruan hitz egiten nengoen, ni neu nengoen, alegia Itoizko urtegiaren afera martxan zegoenean, eta bar. Prozesu hori, despopulazioaren prozesua hasi zen herri txikietan, baina denborarekin ikusten ari gara poliki baita ere herri haundietara iristen ari da. Balantzan dagoena, krisian dagoena da hori lurralde antolaketaren ez dakitez, oreka edo sistema. Eta Iruña ez da asko az daiteken iria, bere udaldermioa saturatua dago, eta gainera Nafarrak bezala ere ikusten dugu asko galtzen dela herriek bere populazioa galtzen dutenean. Beraz, horretan adibidez, orain Nafar gobernuak hartu duen zonalde tensionatuen inguruko gogoeta eta ekimena oso importantea da. Nik uste dut guztientzat ona dela. Gehiengo edo gehiegizko etxe, adibidez lehen aipatzen genuen etxe bizitzaren aferan zerbitzuak eskaintzeko eta bar, hortan oreka mantentzea importantea da.
Horre, lehentasuna eman diozuten beste proiektuetako bat ere bada Pilota museorena, gaur bertan xetasunak plazaratuko dituzte, baina jakin nahi dugu, nolako museo izango den hau, eta noizko aurre ikusten da preste egongo dela. Bueno, nik enuke inolaz ere museo hitza aipatuko. Hau beste elementu bat izango da, asteko bere kokapenarengatik, nik ez dakit ez nuke literario jarri nahi, baina hor iaia Euskal Pilotaren iruki magikoa zitzen nuke nik usten bai dazu. Hor garai batetan egongo da alde batetik oso historikoa hemen Iruñan oso simbolikoa izan den jito alai, arrezietan eta modu herritarrez sortu zen frontoia, egongo da Labrit, mitikoa baita ere, eta 50 metrotara egongo da baita ere interpretazio gune hau. Interpretazio gune horretan egongo da, bai, zonalde espositiboa, garai bateko museo edo aipatuko genuke, zonalde espositibo bat, askoz ere dinamikoagoa, baina baita ere nahi dugu bertan, hori ez, nolabaiteko eventoak izatea, eta baita ere artxiboak, iturriak, eta baita federazioen egoitzak nahi dugu zerbait bizia. Ez dugu 19. mendeko edo 20. mendeko museo baten antzeko zerbait egin bertan. Baizik eta Euskal Pilota kirol modalitate bezala bultzatzea, Iruñarentzako Euskal Pilota den referente kulturala ere indartzea, eta horren inguruan ikerketa eta baita ere eventoak eta bertan zentratu. Beraz, hori ezin da inolaz ere museo hitzaren barruan sartu. Zerbait, nik uste dut, dinamikoagoa eta importanteagoa izango dela. Horre, bukatzeko ere, galdetu nahiko genuke, horri isasare sozialean ikusi ditugun elementu ezberdinekin, bizi, irakurri izan zaitugu, Diario de Navarrako kontrazalen baten bueltan horre dulantzen zutabeak tarteko, ez dakit, zutabe hauek nola eragiten dute, edo ikusten duzu gizartean eragina dutela? Ez dakit, benetan ez dakidala neurtzen, ez da, bueno, jakin badakigu hemen Nafarroan oso modu berezian azken 150 urteetan nolabiteko aginte faktikoak izan direla eta gainera indar haundiarekin, eta inori ez diogu deus berri esaten diogu aginte faktiko hoien bozera mailea zein izan den hamarkadetan zehar. Ez dakit ze eragina duten, baina bai ikusten dut batzutan, hor politikoen azpian edo barruan dagoen pertsona, labait, hori ez, mugitu egiten da, eta beharrak oso gizatarrak dira, eta horregatik batzutan, eta bat ere konpartitzen ez ditudan gauzak edo injustuak iruditzen zaizkidanean, sare sozialen bitartez bada ere, hori salatzeko nahia piztu egiten zait. Segurezki da aulezia pertsonala, baina egiten dut eta egiten jarraituko dut, batez ere ez dakit ez, esateko zein den gure egia, baita ere batzutan. Adi, egongo era, bai zuta bezberdinetara, bai isa sare sozialera, behintzat bihar zerbait aipamenen bat baldin badago elkarrizketan eta zagian naiz irratiko entzulere izango den seinale. Joseba Siron, eskerrik asko goiz honetan gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Berdin.